Jauna zuekin. San Juan apostoloaren epistolatik, senide baitero, guk ontatik dakigu, heriotzatik bizira aldatu berala, senideak maite ditugulako, maite ez duena heriotzat dago, bere senideak orotu duena, gizon ditzakia da, eta badakazue, ez daukala beregan betiko bizirik. Ontan ezagutu dugu jaunaren maitasuna, haren bere bizi eman baitugulatik. Guk ere, gure bizia eman behar dugu senideentzat, jaunak esanak. Bizitzako egoera asko, eta jakinean
mundu honetan guretzako, kristauentzako, gauzarik printzipalena maitasuna izatea. Hau da, elkar maitatzea. Berak erakutsi dugu bere agindurik nagusiena bezala. Elkar maita ezazue, nik maite izan zaituzela bezala. Berak eskatu dugu gure ezaugarria, kristauen ezaugarria izan dadila, elkar maitasunarena. Hau da, beste edozein ikusita, esan dezan, adieraz dezan, nola maite duten elkar. Hoxe da, Jesusek erakutsi duguna. Eta ez bakarrik, hitzez adierazten den maitasun bat ongi dago, hitzez adieraztea maitasuna. Baina Jesusek nahi du batez ere ekitez adierazten den maitasun bat. Horregatik erakutsi dugu gure erlijioan praktikarik importanteena, errotizko ekintzakeena, miserikordiazko obrak. Hau da, goseak dagoena jaiak ematea, gaixotik dagoena bisitatzea, triste dagoena gozoratzen saiatzea eta abar. Horiexek ezinbestekoak dugu gure erlijioan. Eta Jesusek erakutsi dugu mundu honetako bizitzan horrela bizitzen edo dutza saiatzen, baina gainera eta jakina beti ez ditugu gauzak ongi egiten, ezin gara perfektuak izan, baina bere beste hankasatzen dugu, eta hori ere badak Jesusek eta beti markatzeko prestago. Baina erakutsi dugu hola bizitzen, esan genezake hobeki bizi gaitezen denok, zoriontsuago izan gaitezen denok, eta batzuk besteei ere lagundu dezakegu. Hoxe da gure jaunak nahi duena. Eta hori da, gaurko evangelioan entzun dugu, erne egotea. Jesusek eskatzen dugu, erne egon gaitezela, garaiko bakarria eta kristauak biztuta. Batez ere hori elkar maitatuz, elkarri lagunduz, elkarri barakatuz. Hori da, Jesusek nahi duena. Eta heriotzako momentuan bereziki, hortaz ere akordatzen gara biziaz. Gaurkoan, Jose Ramon despeditzen ari gara hemen, goizutan, bere herrian. Lehengo urten berarekin oso konversazio sakona gorditzeko aukera izan duen. Elkarrekin egon ginen hizketan, eta pertsona batek ikusten duenean, mundu honetako bizia bukatzen ariko bada, orduan bihotzean diren gauzak esaten ditu. Eta ekatua zego baino aldi berean oso kontentu, batez ere bere familiarekin oso eskatu zegoen, oso pozik emaztean, seme-alabak ikaragarri zegoen horrekin. Eta horrek ikaragarri balitu du. Gaurkoan, berari despedirak egitera etorri gara gurean. Eta eskatzen dugu Jakoiko onari, bere seme-alabek alde, bera garraneko du da. Familia maitatuz, mundu honetan azkeneko sakramentu guztiatuz, garranek hartu gure jaunak, eta eskatzen dugu goiko zeruartan eduki dezana. Bertan eduki dezana beti ereko atxedenak, mundu honetako lan guztien atxeden hori, denok behar duguna. Han senti dezala erabateko zoriontasuna, erabateko oza eduki dezala Jose Ramonek. Eta honekin bukatuko dut, gure hildakoekiko harremana ez da erabat bukatzen heriotzeko momentuan aldatu egiten da. Horregatik, Jose Ramonek beste mundu batera, ez guk nahi duten bezala, ez txekoetan nahi duzenetan lagunetan nahiko zenuten bezala, baina gurekin ere badago, berarekin ere harremana izan dezakegu. Eta eskatzen dugu Jakoiko onari goiko zeruartan eduki dezala, berak handik gure alde egin dezala.
denen alde egin da, gu guztiok betiko inez gaitezen. Gehiago oraindik bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, hainbin taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Era berean afabondoan gabiz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartza zuen eta edan guztiok hortatik, hau ere odolaren kalizaratan, itungarri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egiztue hau nere horretan. Era berean izango goa jauna, pizteko itxaropenea joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Amen.
apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jakoikoa guztigun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospetaraitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuetxana da apostoluei bakea uzten duzuet, nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoak bezala, emaiozu elizari bakea eman batasuna, errege biziko izera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin.
Jainko